Mondragon Unibertsitateko Enpresagintza Fakultatetik ekintzailetza eta enpresen eraldaketa lehiakorra bultzatzen ditugu. Horretarako bi bide nagusi erabiliz. Alde batetik gazte eta profesionalentzat ikasketa esperientzia bereizleak sortuz eta bideratuz, eta bestalde ikerketa eta ezagutzaren transferentzia garatuz enpresa eta erakundeentzat. Horretarako, ohiko kampusetik haratago doazen espazioez baliatzen gara, ikaskuntzarako, berrikuntzarako eta ekintzailetzarako benetako ekosistema bilakatu ditugularik.